Gure herria, gure hizkuntza eta gure jendea ez da postaletan kabitzen. Etxetik kalera atera eta kalean aurkitu behar izan dugu etxea. Ikusten ikasteko. Inguruan daukagunaz ohartzeko. Noizbait loratu ondoren sustraietara itzultzeko. Mailan esertzea eta bertako produktuak dastatzea. Gure hizkuntza entzutea edo gure bazterrei hitz egiten uztea bihurtu daiteke bidaiarik ederrena. Bizirik gaudela sentitzeko pasaportea. Hemen euskaraz bizi gara eta elkarren ondora bilduta sentitzen dugu babesa, arnasa, epeltasuna, bi begiradek sortzen duten sua. Bertatik, bertara.